Espainiako gobernuak aurrera eraman nahi duen LOMCE edo hezkuntza kalitatearen hobekuntzarako lege organikoaren kontrako kalejira herrikoia egingo dute larunbat honetan, apirilako 20, Donostiako Alderdi Ederretik abiatuta. Hezkuntzan geu eragile eta denon hezkuntza kolektiboek Euskal Herriaren hezkuntzaren aldeko aldarria eramango dute kalez kale. Sektore publikoko irakasleek osatzen dituzte aipaturiko bi kolektiboak. Momentu honetan, bai aurre hezkuntza, lehen hezkuntza eta DBH-ko irakasleak gaude, denak hezkuntza publikoko irakasleak. Eta, momentuz ez ditugu ateak itxi, guk azkenean LOMCEren kontra eta hezkuntzan dauden murrizketen kontra gaude. Bertaratu daiteke. Espainian ematen ari diren aurrekariak ikusita, kezkaz begiratzen diote LOMCEk ekar dezakeenari. Probatzen ari dira, beraien lege hori esariko duten legea, maiatza aldera segurazki, eta horreia bizka beldurra ematen du bere horretan. Ze ikusten dugu hainbat aldetatik, zer nolako proposamenak eta esartzen ari diren dagoeneko. Demagun batxillerrean hainbat modadia esagertzen ari da, matrikula lanbide heziketan 200 eurotara edo igotzen dute, ibilbide goiztiarra nahi dute ezarri lehenbailen ikasle kaskarrari desbideratzeko sistematik, eta kudeak eta guzti horren baitan ikusten dugu eraso potentea dela, eta beraia probatzen ari dela, eta segurazki hori publikari, segurazki eragingo diola bete-betean. Horregatik, horretarako pixka prestatzen ari gara geure buruak, jendea pixka gogoeta egin dezan, baina uste dugu, ez publikoari nagusiki beraiena da, helburua da privatizatzea. Eta etekina bezala erabiltzea hezkuntza sistema, etekin ekonomiko ateratzea. Hutsune bat ikusten zutelako batu ziren bi taldeetako kideak, murrizketen kontra lan bateratua egiteko. Batzuetan komentatzen dugu artean, sindikatuak eskoletara eremu edo esparru batera iristen dira, eta badaude hor beste esparru batzuk lantzeko. Agian sindikatuak, agian ez, guk horregatik hor sartzera baki genuen nola baiteko, lan bat egiteko zegora ikusik edurako. Lan hori izan daitekelako, adibidez eskoletan ekintzak sortzea. Adibidez, kamiseta beltzez, estean behin eskolara jotea irakasle guztiak. Azken finean, eta guk asko entzut dugu hemendik kanpo, gure kexa guztiak badirudi bekarrekan gure soldataren inguruan doazela, baina hemen lan handia dago irakasleen aldetikan, eta nik uste hori azken finean murrizketak ez zuzenean hezkuntzaren kalitatea eragingo du, eta kalitate hori argi eta garbi okerren egingo duela. Larunbateko kalejiran, Eusko Jaurlaritzak Donostian duen hezkuntza delegaritza aurrean protesta egingo dute. Izan ere, Jaurlaritzak ez du LOMCE legearen inguruan ezer esan. Eta hemendik momentuz ez da ezetz borbilik eman. Akordio batera iristeko prest daudela esaten dute. Horrek alde batetik beldurra ematen du. Eta bestetik komentatu duzu, beraien aurrekontuen arabera hezkuntzan ehuneko 7ko murrizketa bat egongo da. Nondik, oraindik ez dut esan. Gauza batzuk aipatzen dira, baina oraindik ez dut esan. Eta argi eta garbi, orain maiatza ekainaldean iritsiko diren RPT, irakasle kopuruen, eskola bakoitzen irakasle kopuruen hor ikusiko dela, ea ratioak ikutzen dituzten ala ez, gela barroan ikasle gehiago egoteko aukera emango duten ala ez, edo irakasle kopuru berdinak mantenduko dituzten eskola guztietan. Euskal hezkuntza publikoaren kontrako murrizketak eta LOMCE legea salatzeko kalejira oso bestelakoa izango da. Tartean, bertso bat sortu dute, ibilbideko hainbat tokitan abestuko dutena. Deitzaileen asmoa, protesta alaia egitea da, aldarrikapenak ahaztu gabe. Bai irakasle, guraso, eskolako garbitzaile, jantokiko langile, hezkuntzaren inguruan dauden guztiak edo hezkuntza defendatzera prest dauden guztiak, aprilaren 20an Donostiara gerturatzeko. Animatzea jendeari, izango delako edo espero dugula izatea, nahiko alaia eta kalejiraren giro horrekin pixka bat gure ikurrak edo gure izateko erabat ere adierazteko